Ez da egia zure seme alabek zuri haserreratzen zaituztela. Ez da egia zure bikotaren erabakiek zuri pazientzia galtzera eramaten zaituztela. Ez da egia zure nagusiaren edo amaren komentarioek zuri impotentzia generatzen dizutela. Baizik eta zu egiten ari zaren interpretazioa beraien komentario edo ekintzekiko, horrek bai kentzen dizu zuri barne lasaitasuna. Hau da, zure pentsamentuek kentzen dituzte zuri lasaitasuna eta generatzen dizute haserrea. Eta zergatik dut hau? Ejemplu bat jarriko dizut. Demagun hementxe nagoela orain zuekin bideo hau grabatzen eta nere io amara sartzen dela hemen. Eta nere lehenengo pentsamentua interpretazioa dela, joder, orain etorri dela, berarekin jolastu beharko dut. Eta bideo moztu egin beharko dut. Eta, joder, eta nituen lan guztiak alde batera utzi beharko ditut. Generatzen ari naizena da estresa, haserrea, impotentzia, bera sartu izanagatik. Baina, nire interpretazioa pentsamendua bestelakoa izango balitz, hau da, egoera berdinean bera sartutakoan nire lehen pentsamendu izango balitz, joder, Mara, ze ondo, orain berarekin jolastuko naiz, hemen edo horre, generatzen ari naizen emozioa, da maitasuna, gogoa, ilusioa, motivazioa, konfidantza, guztiz ezberdina. Eta egoera kanpokoa berdina izan da. Mara nire iloba egon gela honetan sartu da. Batek egin duan interpretazioak generatu nauna da estresa, impotentzia, haserrea bera sartu izanagatik. Bestean, bera sartu izanak eman didana da maitasuna, ilusioa eta konfidantza eta gogoa. Beraz, ez da kanpoan gertatzen ari dena, baizik eta kanpoan gertatzen ari denekiko egiten ari dugun interpretazio mentalak generatzen digu modu batera edo bestera sentitzeko aukera. Izan, esan dizudan bezala, nire amak egiten izkidan komentarioak, nire nagusiak, nire bikoteak hartzen dituen erabakiak, edota nire seme alaben konportamentuak. Eta nik bizitza lasai bat eduki nahi badut, lasai bizitzen ikasi nahi badut, bi aukera ditut. Edo kanpokoa aldatzen dut, errezena dela eta mundu guztiak egin nahi duena, hau da, bikotea uzten dut eta beste bikote baten bilanoa, lana uzten dut eta beste lan baten bilanoa, familiatik separatzea pixka bat gehiago kostatzen da, eta nik ez dizuet inungo egoera horiek rekomendatzen. Zeren eta zuk ikasketarik egin gabe, hau da, zure interpretazioa aldatzen ikasi gabe, kanpoko aldatzen baduzu, lasai egon lehenago beranduago bizitzak egoera berdina jarriko dizula. Zeren eta ze kasualitatea zure gaur egungo neska, hasieran ondo, baina ja denbora bat pasatzen dinan 3 urte, 4 urte, zure exaren ekintza edo konbertamentu berdinak hartzen ditula eta zuri berriro haserrea generatzen dizula. Edo eta orduan, neska guztiak igualak dira, edo mutil guztiak igualak dira, edo nagusi guztiak gaiztuak dira. Benetan nagusiak dira, edo nik nagusiekiko egiten duan interpretazio. Benetan nire bikotea da, edo nik dudan harremana bikotarekiko da, niri generatzen dira ezin egon hau, impotentzia hau edo haserre hauek. Beraz, nik gomendatzen dizudana da, ikas dezagun egoera horietan, egoera berdina izan da ere, amarekiko dituan harremanak, nagusiarekiko, nire bikotea edo nire seme alabekiko duan harremana mantenduz, ikas dezadanik interpretazio hon bat izaten, ikas dezadanik nire buruaren pentsamendua kontrolatzen, pentsamenduak sortzen, emozionak sortzen, eta horrela, beraiei ematen didan konportamentuak izango dira ejempluzkoak eta ez benetan ebitatu beharrekoak. Eta behin hori egiten ikasitakoan, barne lasaitasun batetik hartuko duzu erabakia, zenbat denboran jarraitu nahi duzun lanpostu horretan jefe horrekin, edo bikote harremana horretan, hori ja zuk erabakiko duzu gero. Baina niretzeko alde handia dago, zuk hartu erabaki hori haserre batetik, ez dut gehiago aguantatzen eta utzi behar dut lan hau, edo ez dut gehiago aguantatzen eta utzi behar dut bikote harreman hau ikasi gabe, zergatik amorruak egiten gaituena da itxutu eta amorrutatik hartzen ditugun erabakiak gero askotan arrepetitzen gara, eta aldiz nik ikasten duenean egoera horrek zer erakutsi nahi zidan, eta barne lasaitasun batetik hartzen duenean, baina ez dago aldegin beharrik inora, ez? Ja ikusten dut, ikusten ari naiz, nik naiz eta ja zure ekintzek, zure komentarioek ez didate eragiten haserre bat, baina zuk ere ez didazu aportatzen ezer bikote bezala, edo ikusten dut ez dauzula errespetatzen, ez dauzula benetan maitatzen, orduan bai hobe erlazioa guztea, edo lanpostua guztea, baina benetan ja prozesu hori pasatakoan, ikasitakoan bizitzak erakutsi nahi izan diguna. Eta orduan limiteak jartzen dituzu, eta orduan bai limite horiek kontzienteak dira, barne lasaitasun batetik hartuak dira, eta gero ez dago biharko egunean barkatu arrepentimendurik. Hau esan da,
askotan egiten duguna da limitea jartzeko belduragatik bias de escape edo beste ekintza batzuk hartu dopamina emango diguna, ze gure egunerokotasunean ez gara aske sentitzen nahi duguna egiteko, ez dugu barne lasitasunik, eta orduan behar duguna da bia de escape bezala asteburutan parrandatxo bat egin, edo tabakoara jo, edo alkoholera jo, edo erosketak egin, edo eta kirola bera ere bai, kirola bera askotan bia de escape bezala bilakatzen zaigu, zertarako barruan dugun haserre hau, estres hau bota alizateko, ez? Ta orduan bueltatzeko familiarekin ondo egotera, bueltatzeko nire seme-alabekin harremana ona izatera, nire ama aguantatu izatera. Benetan bizitza honetan ondo zaudenean, ez duzu zerre aguantatu beharrik, bai nahietik egiten dituzu gauzak. Eta hau oso arriskutsua da zeren eta biharko egunean ere, etortzen zizkidan kasu asko bezala, ez? Lesionatu egin naiz eta orain ja ez nire buru ere aguantatzen eta gaizkinago familiarekin, gaizkinago lanean, gaizkinago nire bikote harremanean, ez dudalako nire buru ere aguantatzen. Baina zergatik da, denbora askoan egon zarelako kirolean oinarritu zure bia de escape bezala eta orain lesionatu zara, ezin duzu kirolek egin eta orain zuk zure buru ere ez duzunez aguantatzen, inorkitzei duzu aguantatzen. Horregatik diot oso arriskutsua dela, bias de escape hauek mantentzea, zeren eta zu sortzen ari zarena da behar bat zu ondo egiteko, eta benetan ondo egoteko ez duzu kanpoan zer egin beharrik, baizik eta zure pentsamentuak onak direnean, zure emozioak, sentimentuak ona dira. Orduan, zuk hartzen duzun konportamentuak bestei ematen diozuna ona da, eta ia euneko unean bestetik jasotzen duzuna ere ona da. Nik ongi egiten badut normalean, ongia jasotzen dut bueltan. Eta zergatik desaten ari naiz guzti hau, zeren eta zu parrandan ateratzeko adibidez, eta parrandan disfrutatzeko, behar baldin baduzu alkohola konsumitu edo drogatu, zu generatzen izena da behar bat zu momentu horretan ondo pasatzeko. Berdina gertatzen da bizitzan, ni bizitzan kirolaren beharra baldin badukat, ni lasai eta ongi bizitzeko, ni ari naiz generatzen behar bat nik bizitzan ondo goteko, eta hori amaitzen bazait, jada ez nago ondo, baina nik noronek generatu dut. Beraz, lehenik eta baina responsabilizatu behar garena da, arazoa ez dagoela kanpoan, baizik eta nik arazoa dudala edo nik aldatu dezakedala eta ni duela soluzioa. Eta behin hori responsabilizatzen izenean hasten naiz begiratzen, zeren esan bezala ez da nire seme-alabak haserrerazten dute ni, zergatik, eske ikusten ditut beraiek hasten direla diskutitzen eta ja ni ere bai haserretzen naiz eta orduan nik ere buia egiten diet eta gero gaizki sentitzen naiz buia egin didalako eta gero zer, bai? Eta ez eske da nire gurasoak niri buia egiten zidaten eta orduan niri hori ateratzen zait. Nik ez dut uste zure seme-alabek dutenik kulparik zu horrela jartzeko, ez dut uste zure gurasoek dutenik kulparik zu horrela konportatzeko, zen eta zure gurasoek zu gaur egun dituzun erramienta jakin balituzte edo eduki balituzte edo ahal izan balute zure edukazio bat eman ziur asko egingo zuten. Eta zuk ere ez duzu kulparik, horrela reakzionatzea gaur egunera arte, baina zorionez kontziente zara egin dituzun ekintza horiek, buia horiek, ez ditutela ongierik egiten, ez zuri eta ez da zure seme-alabei ere. Orduan, zuk nahi baduzu, aldatu dezakezu nola? Zure buruaren kontrola hartzen ikasita. Eta honetarako da bideo hau, honetan lagundu nahi dizudalako. Zeren eta zuk esaten baduzu, adibidez sinisten baduzu, konfliktua txarra da, bai? Eta ikusten badituzu zure seme-alabak konfliktuan, zuk hori ebitatu nahian jarriko zara nervioso, estresatuko zara eta zuk ere buia egingo duzu eta egiten ari gana da konfliktua handitu. Konfliktua edo eztabaida ez da beti txarra, askotan lehengo egoera bat hobetzeko balio izaten dute eztabaidek. Baina eztabaida bat baliogarria da, nik ikusten dudanean arazoa bion artean hobetzeko aukera bezala, eta ez esaten dudanean arazoa zuk duzu, eta berak esaten dudanean arazoa nik dut. Zeren nik esaten dut arazoa zuk duzula, esaten ari izena da, nik arrazoia dudala, eta zu ekibokatua zaudela, edo zuk niri kaso egin behar didazula, edo zu horrela konportatu behar zarela, eta ez bazara horrela konportatzen, edo ez behar didazu niri kaso egiten, ni haserretu egingo naiz. Barkatu, hori oso egotikoa da, eta zu nahi baduzu arrazoia eduki, ahaztu bizitza honetan lasaitasuna edukitzean, zeren munduan 7.000 milioi pertsona daude. Inorrek ez dugu bi iragan berdin, denok iragan ezberdin bat izan dugu, guraso ezberdin batzuk, entorno ezberdin bat, eskola ezberdin bat, gauzak jasotzeko orduan, bi bizitza igual ez dira izan. Beraz, zuk dituzun arrazoiak zure iraganean sortuak dira. Eta beste pertsona dituzten arrazoiak beraien iraganaren arabera sortuak dira. Beraz, arrazoia izan nahi baduzu, 7.000 milioi pertsonen aurka zoaz. Lasai eta ongi, zoriontsu ez dut uste, inoiz biziko zarenik. Gero zuk zure arrazoiekin, bai,
niri okupatzen naiz nire arrazoiak niri ematea barren lasetasun bat, hau da, nire baloreek izan da dira humiltasuna, izan da dira buru irekia eta beti ikasteko preste egotea, entzuteko preste egotea, saiatu izatea, hori dira nire baloreak edo nire sinismenak niri hobeto bizitzera eramaten dautenak. Baina dena zalantzan jartzen dut zer erakutsi didaten eta zergatik den hau eta zertarako balio didan. Eta beste pertsona, beste konportamentu batzuk izaten ari baldin bada, ziur nago jakingo baluke konportamentu horiek hobeto egiten edo hobeto bizitzen egingo lukela. Eta ez bada gai da, ez dakilako informazio guzti hau edo RKR dagoelako berari izan zutena egia dela eta hori defendatu behar duela, edo gauzak horrela direla, eta bestea daudela ekibokatua, baina orduan bere buruari barren lasetasunak entzen ari zaio, haserre bat sortarazten ari zaio, eta gero niri botako dit, edo zuri edo inor beste edo zeiner botako dit, baina ez dut uste, bera jakingo baluke hau dena kudeatzen, egingo luke, baina nik ezin dut bestearen bizitzen sartu, baina bai aldatu dezaket nik sentitzen dudana eta nire interpretazio eta nire kudeaketa. Hau esan da, nik esaten ari bat naiz, nik jaso dudan edukazioa izan dela buiatik egina, izan dela kastigotik egina, eta nik ez dudala nire seme-alabei hori gauza berdina egin nahi, konfliktuan hasten direnean, eztabaidan hasten direnean, zergatik ez diogu erakusten, esaten, zuk zer nahi duzu seme, zuk zer nahi duzu alaba, eta bien artean arazoa batak eta besteari bota beharrean, erdira bota ezkero eta ikusi ezkero, zuk hemendik nola atera zaitezke irabazten. Ni nahi dut jolas hau, zuk hemendik zer nahi duzu, ni nahi dut hau, bien artean uzten badiezu, beraien erabakiak hartzen, beraiek negoziaketa bat egiten denak irabazten arteko, hartuko duzun egoera berdina barren lasetasunetik kudeatu izango da, horrela ikasiko dute bereik elkar kudeatzen eta hurrengoan ez dira eztabaidan hasiko. Zen eta zuk buia bat egiten badiozu, esaten baduzu, ez haserretu, ez eztabaidatu, zuk hau zuretzako, beraiek ere horrela ikasiko dute eta biharko gunean gauza berdina egingo dute. Beraz, nahi baduzu zure seme-alabaek edo zure harremanetan beste modu batera hasi konportatzen, barren lasaitasun batetik eta bizitza horrela lasaiago bat edukitzeko, lehenik eta behin hasi behar duguna da gure buruaren kontrola hartzen eta aldatzen ditugun sinismenak, esan bezala. Nik adibidez ikusten badut txakur bat, bai? Eta generatzen badit txakur horrek estresa, antsietatea, ez da txakurra izan, da nire pentsamendua, nire interpretazioa. Zer pentsatu dut? Pentsatu dut koska egingo zidala, edo zergatik sinisten dudalako txakurrak arriskutsuak direla. Baina nik txakur berdina ikusita nire interpretazioa baldin bada, ze polita, ea jolasten dudan berarekin edo lokesea, nik generatzen dudana lasitasuna da. Beraz ez da txakurra niri kentzen didana barne lasaitasuna eta generatzen didana azelerazio bat, da nire interpretazioa. Gauza berdina gauza guztiekin, nik nire seme-alaba konfliktuan ikusten baditut, nik sinisten badut konfliktua txarra dela, ebitatu behar dudala, ni estresatzen naiz. Nik ikusten badut konfliktua, beraien artean zerbait ikasteko, zerbait potentziatzeko joango naiz eta beste modu batera hitz egiten, relazionatzen erakutsiko dit eta beraiek ere hori ikasiko dute. Beraz, horretarako behar duguna da, gure burua kontrolatzen hasi eta egunerokotasunean gauden azelerazio hortatik atera, lasaitasuna handiago batekin hartzeko gauzak eta lasaitasun hortatik hartzen ditugun konportamentuako bea izango dira. Orduan gero ez gara generatzeko gure buruari autokulpa hori, estres hori eta ez gara bukle horretan sartuko, bai? Baizik eta bizitza beste modu batera bizitzen hasiko gara, askoz ere modu lasaiagoan eta horrek lasaitasuna gero ematen du, umore gehiagorekin egotea eta gu ematen ari garen bertsio hori onena izatea. Bertsio hori ematen dugunean gure seme-alabek edo gure inguruak hortik ikasten dute, gurekin egon nahi dute eta gu bestelakoak izan nahi dute, beraz. Hainbeste teoria edo aplikatu beharren, esan beharren horrela konportatu, horrelako izan zaitez, guazen gu geroni izan osaba, izan guraso, konportatzea izan nahi dugun pertsona hori bezala, ejemplosa segire esaten den bezala, eta gure seme-alabek eta inguruak horrela ikasiko dute baitere. Hau zen konpartitu nahi nizuna, horrentxe izan dudalako saiotxo bat, eta espero dut lagundu izana, eta medetan eskerrik asko jartzen dizkia zuen komentario guztiagatik, eskerrik asko saretan jarraitzeagatik, eta jarrai dizagun bizitza gehiago aldatzen, eta jendeari laguntzen beste modu batera bizitzeko aukera daukagu eta hau dena eskolan erakutsi behar ziguten, baina ez bai dute eskolan erakutsi, inoiz ez da berandu ikasteko gure buruaren kontrola hartzen eta gure sentimenduaren kontrolak hartzen. Eskerrik asko horregotatik eta ondo segi. Agur!